berdintasunerako emakunde saria, ba, urtero ematen dugun sari bat da, eta bere helburu nagusia da, ba, emakumen eta gizonen arteko berdintasunaren arloan egindako lanarengatik nabarmendu diren pertsona fisiko naiz juridikoei, ba, jendaurreko ezagutzea egitea eta lan hori jendaurrearen nabarmentzea. Poz handiz, jakinarazi nahi dizuet, ba, 2017ko berdintasunerako emakunde saria Virginia Imaz izan dela. Ia, 30 urteko ibilbide profesionala duen aktorea, pailazoa, clown, ahozko kontalari, gidoilaria, agertokiko zuzendaria, gainera, helduen etengabeko hezkuntzako irakaslea ere izan da. Trebatzaile da eta Oiulari Clown Antzerki konpainiako zuzendaria eta sortzailetako bat.